Lekitxon, euskerien erabileria neurtu dugu barriro 2014ko udazkenian. Datu nagusi bi konfirmatu dauzku neurketa horrek. Batetik, 2001 urtiaz geroztik igarri dugun euskerien galeria mantendu egin da. Bataz beste elkarrizketen 79 dira euskeraz. Baina zer dago datu horren atzian? Elkarrizketa asko eta asko hizkuntza bizeak nastata itzen duguz, ohartu be einbarik. Arriskutsua beti be, erderia erabili behar badugu injarra emoteko esan nahi dugunari. Eta argi dago, lekitxarrok ez daukagula arazorik erderaz eitzeko. Taldean erderaz eitzen dabe nor badago, talde osuan hizkuntza aldatzen dugu. Hau da, hizkuntza biak maila berian onartzen duguz. Euskeria da euskaldunon nortasun agiria. Eta herri bat euskaldun eitzen dabena, bertan entzuten dan euskera kantidadia da. Zenbat eta gehiago erabili, gehiago entzungo da, ezta? Arduratuta egon behar dugu datuekin. Zer ipar? Me Cristo, denpora uste jarderara jote. Zauzatetx, unai no más, eh? Claro, entzan dabe, handikeriza, erderitzi handikerizata. Txo, entzuzu ez ganengo txistia. Metemelos, bakixu. Ia euskera bota, eh? Bai, euskera utzia. En una isla desierta. Dios, 15 días y nada. Ixan be, euskeraz gabizelakuan, euskeratik erderara eta erderatik euskerara salto eginda eitzen dugu sarritxan berba. Ez da gaia menperatzeko iztegiza falta dugula, baina uste dugu, holan, esaten gabizenari, txispia edo erakargarritasuna emoten dutzagula. Baina holan da? Ulergarriza da, joera hori izatea naturaltasun osuaz berbaitzen dugunean. Erdera asko daukaguta egunero, telebistan, egunkarietan, lagun asko. Baina ez algen duke konturatu biharko eta naturaltasun bardinagaz onartu biharko holan eitxia euskerien kalterako jaturkula? Egun honeska. Hola. Nahi zu launtzi ala. Ba, igual bai. Ez que nabil praka batzun bila, baina nahi hot algo diferente. Algo que llama más la atención. Se beti nabil isuak. Alerto. Bai, ¿Qué talla usas? Ba, 56 bat. Naia! Hombre! Zeitzen dabil motor batek hemen. Bueno, egun batzuk pasatzera etorri naiz. Nire euskara hobetu beharra daukat. Leku ona, lekitxo, Bai, inguru euskaldun bat nahi nuen, bai. Oso ondo. Da, gustura, bai. Gero nahi duzu zerbait hartu? Bale, gauza batzuk konprobatzuk ingotez da, Bai, gero... ez da garazoi, lasai, bukatu eta joango gara gero. Bale, oso ondo. Gero arte, Bale. Mira. Aún chica, tú eras y gusta de Bai, bale. Estos colores, sobre todo estos dos, aurten se llevan un montón. Pillo bat, ez? Bai. Bale. Ba, bai, igual. Aproba iso. Bale. Está genial con eso. Pero hauxe azultxua igual. Ba, igual, honek pasultxu hauko eta... Honekin mostaza, Marinera. mostaza guztaz jatzu. Bai, da diferente, muy diferente. Bai. Barkatu, Ez el mostea azul. gaitik, Baina, horrela hitz egiten duzu beti hemen? Nola. Ba, gaztelera hitz egiten duzu batzuetan. Euskeraz, Ez, nahaztu, nik uste nuen beti egiten zenutela euskaraz, lekeitiar, baina gaztelera nahazten duzu, bai. Ni euskeraz etxero naiz. Ni bai. Ba, ez dakit. Noiztik joera hori lekitxon? Beti egin dugu saltoka berba? Ni Burgos herri batetik etorri nintzen ikasteko. Eta berton anaieteko bat bai, zegoen lanian. Autobus hartu neban Bilbon, allá Lekitxora, bajatu autobusetik, maite albuan, posik, ez da errezatu baten. Sartu nintzen eta anaiarik ez zegoen, eta nire harridurako jentia poteua hasten, kuadrilla sartzen, danak, bai, uste dut, danak euskara berbeta, danak. Banekien euskara existiten zala, zeo zer lehidutan eukan, Las Cuente eta alako gauzak, baino sentitu nintzen, goizea nola etorri naiz, hemen pentsan eban
entre comillas ez, hau Espainiako provintzia basada, hau da Burgosetik Bizkaiara, eta txarto, eskerrak handik 10-15 minutura, nahi agatu zen, Ba, nien eiz akordaten zelan ikasi neban. Nik lehen ume-umetatik egin hemen plazan eskolara zinitzan 4 urteaz, eta gero launakin kalian, etxin erderaz, kalin eskueraz, da gitxika, hablan txik ikasi neban. Joera horrek segitzen badau, ze pasako da urte batzuk barru? Gaur egun ordea, gure edozein gaztek daki. Bertako euskara. Batua. Erdera. Inglesa eta egunero harremanetan dago beste hizkera mota batzuk dauzkaten beste haur eta gaztekin. Orduan derrigorrezkoa da hizkuntza aldatzea. Ze harreman sareak aldatu egin dira. Horrek ekarriko du, hemendik 20 urtetara, izango den euskara diferente izango dara. Arriskua non dago, lehen aipatu duen horretan. Sistematikoki erderara jotzea, adierazkortasuna edo ezer berririk esan nahi duen guztietan. Zelan aldatu hori? Erderara jo behar dugu euskeraz gabizenian? Gure taldekuen helburua da, Lekitxon ematen diren erderakadak edo esaldi txarto esanikuak edo berba batzuk galdu dirazenak horre berreskuratzea. Legitioko euskara dauka indar handia. Dauzka baliabide ederra. Dauzka gazte hizkera bat indartzeko oso erabilgarriak izan ditezken elementuak. Hasi, onomatopeietatik eta zingita, zangata, berbetara. Baina horiek, urrengo belaunaldiak, bere sentitu nahi bali maitu, izan behar dute oso jolaztiak. Ezin dute izan zerrenda bat. Lekitxo euskalduna dala esango zenduke? Zehaitxik? Euskalduna da? Bai, baina gero tardaldunagoa. Taberna inguruetan batez be. Eta ez dago lehengora bueltatzerik? Bai, baina horretarako eusliak bihar dira. Zer da eusle izatea? Norberarenari eustia. Hizkuntzari jagokonez, norberen hizkuntzia aukeratzia. Katalanak eusle honak dira zela dinue. Gazteleraz egin eta katalanez erantzuten dabela beti dinue. Eta euskaldunok, ete gara eusliak, eusten dotzagu euskeriari, batzuk bai gero, bestela zehaitxik hasiko San Pablo euskeraz berbetan. Akoraten az, lehengo entrenamientoren baten trainerungo izela sagua, patroia, bera berbetan da nien eutzan entenditen zebez. Josuk esatu baina Pablo besan, esan gauza, se supone ni kanpotik etorritza zozera porta beharren ebala zozer barritza edo, nintzen atrebiduten berbetan da, ze, euskerian nire euskeriaz kompletamente diferentia zan, enukan hori solturia berbaitxeko, zebez, orduan holako baten esplotan eban jasine, da zozer esan bihot, eta erderaz esangot. Da orduan hasi nintzen erderaz esplikaten nahi nebana esan. Claro, hainbeste denbora euren bizimodua beti euskeraz, ni erdera itxia, gero kontuatu nintzen izan zala, kriston, joditzi euren bizimodu guztizia hori eta hobeto izilik egon, erderaz esan baino, eta orduan izuntzan dana itxen zan euskeria. Orduan hori izan nitzako suertia o privilegio, derrigortuta egon nintzen ikastera, eta urte batzu pasata, zeo zer ikasi. Gure helburu nagusia azken finean zen, eusliak eta topatia. Hau da, jentia jatorgonian da erderaz berbatan, euskeraz eutzikotzona, ze konprobata dago, jentia euskarari eusten dotzunean, azkenian, kontagiatu egiten da bela bestia. Erabaki gendun ikaskomunitatearen kontzentziak eta mugitzea edo mugiaraztia. Bai gurasuak, bai irakasliak, bai zaintzaileak. Elebakarra ginenean, euskeraz baino ez genkizenean, ez zeuan arazorik, Ameriketako indizuak be euskeraz eitzen euskuen berba. Zelan bizi zara galdetu eta apaizako beto erantzute ben. Baina oin, hizkuntza bat baino gehiagoren jabe egin garenean, badakigu zein dan guria? Danak dira bardin guriak?
tarde, tío, cocinando. Vaya escagueo que te has pegado hoy también, tío. Mitu, no te lo vas a creer, pero tengo la casa en obras y justo hoy en la tarde me llama el albañil, que venía hoy. Pues luego ayuda en la cocina, a preparar. Arratsaldeon. Hombre, arratsaldeon. Zer, preparu izateko Venga, ja venga. Izateko klasiko preparu, ba. Bueno, erdin txaro, atun herrirako hauen ja. Está txarra. Primerako txurioko, bai. Paseitxo zuzuk, gu ez gozen erdeitxo zu berba, ez gozen ina. Da gero gu batzuen euskera, bai, Zabitzaz txarto, segixera. Bueno. Aukeratu egin behar dugu ze hizkuntza erabili. Euskeraz, gazteleraz, zein aukeratu badakizu? Bizak erabiltziak ez deuzko nortasunian eragiten? Egiza da, esaten dabe askok, euskeria aukeratuko dut. Ohiturak aldatu egingo dodaz inguruko pertsonekin. Baina zelan egiten da hori? Zelan egin euskeraz, erderaz egin izan dodan pertsonakin? Aldatu nahi da, ala ez. Eta erantzuna bali bada. Bai? Guazen? Pauso konkretu batzuk ematen. Errexak, lorgarriak eta ilusiona sortuko digutenak hori. Eta hor, pentsatu behar dago, lehena gauza da, nun? Norekin? Eta noiz aldatuko. Ez ahaztu, ze ikusi, aixi ikasi. Gaurko umiak euskeriari eutziko dotzen nausitxan? ¿Y tú qué? Ya me dijeron, ya me mandaron unas fotos tuyas Espera. Aitor! Aitzi etorri da montu bat, ba. Naixu... Torre? Naixu mandarinia? Venga, aire ordu. Pues sí. Venga, aire. Y pues eso, joder, hongos, pero un montón, ¿eh? Sí, además grandes. Sí. La foto de una... Sí, entre negro Eso y... el fin de semana, ¿no? Sí, el fin de semana, entre negro y edulis, buah, pero en 3 horas igual hice 30 kilos, así. Ederto, ai, limoi hartu duzu, cariño, eskerrik asko. Hartu beste, lau edo, hartu beste lau, Ia, karri venga. gehiago. Nun hartu duzu ba? Ederto, Joan, cariño. Pues va a salir el hijo frutero, Joder, fenómeno, tú. Sí, sí. Nos va a traer aquí Una vez que nos trae algo, que si no, se lo lleva y no trae. Como tú, igual, Bueno, igual. las cosas malas para el padre y las buenas para la madre. Pues sí. Pues nada, O pues sea eso, que- pues conflictos. El león. El león, sí, sí. Ahora vamos a hacer merienda el jueves, vamos a hacer en la sociedad. Ya vamos a ir, yo tengo ganas Yo de no, yo probar tengo esos reloj de hongos. noche, o sea que es fallo. Pues Pues te nada, jodas. ya comeremos los demás. Hombre, no, No queda más remedio. Pues muy bien. Denok etxean aritzeaz hitz egiten dugu euskeraz eta nire zenarrarekin bebai aldatzen gaoz. Gure lantaldean batu ginen kuadriatxu bat, ikusten gendulako herri komertzizuetan euskerien presentzia galtzen doiala. Horren arrazoia esan neurri baten, esate dela komertzizu horre, lekitxo herri turistikoa dela eta danak ulertzeko moduko hizkuntza baten ipini behar zirela kartel guztizak eta hizkuntz paisaia guztizak komertzizu horretan. Laguntzi biharran edozetarako horre gongo garila. Euskal Herrian leku gitzitzan esan aldabe lekitxarrok esan genkiena. Begibiaz, belarribiaz eta aho bateaz jaioten garin modura, euskeriaz bez jaioten gara. Arro egon behar gara horretaz, gu euskalduna gara, Euskal Herrikuak, lekitxokuak. Gure herrizak gaitasun hori dauko, belaunaldiz belaunaldi euskeria transmitidu dugu, beti. Eta arro sentitziaz gain, erantzukizuna be badaukagu lekitxarrok. Hein handi baten, geure jarreriak egingo dau gainontzeko Euskal Herritxarrentzat euskeria erakargarri izatea, euskeria ikasteko gogu izatea. Lekitxarrok euskera zeitzen dugulako erabiltzen dabe euskeria askota askok. Bilbon, Eibarren, Durangon, Oionen, Lizarran. Jende asko ari da, ordu asko, ahalegin asko, izerdi asko botatzen, ilusioz, eta kemen handiz, euskara ikasi nahian. Eta nintzak epini behar duzu ilusioia ero. Nik neure besizak esan da, bertol, jakin jot, hemen bihar, nire gizuna bertoku esan da, jazta, baino, atxitsa eta amuma eta neure biharra da erumia bertokua da jakin ez? Bueno, aikak zeukan barretegi bat lekitxo, lehenengo esperientzia izan zen hori, eta erabaki nuen ona lekitxora etortzia.
lau hilabete egon nintzen ikasten, eta lau hilabete pasata gero aukera eduki nuen Burdinolan hasteko biharrian, hasi nintzen biharrian, eta gero kontratua luzatu nintzen, eta egoera desberdinetan moldatu nintzen Lekeition bizi izaten, eta gaur egun arte. Eta, bestaldetik bai nik ikusten dut, hasieran esfuerzo pizkat egin birdala, bai ikasten, bai praktikatzen, eta orduak emon birdizela pizkat ikasteko. Beti erderaz egiten duten nirekin. Baina, egia esan, jendea nahiko laguntzen dago nirentzat euskara praktikatzea eta dana. Jende horrek ikusten bali badu, zonalderik euskaldunen eta euskaldunek euskarari bizkar ematen diotela, ez dutela egiten, ez da bakarrik Lekeition euskaren erabilera jaitsiko dela. Baizik eta horrek eragin dezaken guztia. Gureak bezalako zonaldea baina asko erdaldunagoak direnek ezingo dute aurrera egin. Horregatik, da garrantzitsua Lekeitio bezalako lekuetan, arrotasun hori berreskuratzea, indartzea, baina erantzunkizunez jokatzea ere. Gaur egun, lehen ez modura danok dakigu euskeraz eta gazteleraz eitzen. Holanda ze, aukeratu egin behar dugu euskeraz ala erderaz eitxia. Euskaldunak izango gara euskeraz eitzia aukeratzen badugu. Euskeriari eusten badotzago. Askotan, gehienetan errezena erderaz eitzia badabe. Thank you.